gara Arinsonera berriz, 44 kilometro egin ditugu gaur, Normandiara eta bueltan, han elkarrizketa bat egin dugu, bioaniztasunean nola eragiten duen aldaketa klimatikoa jakiteko, eta bertan gara berriz. Zerbait jan beharko dugu, ez? Arratsaldeko 6 dira, eta oraindik ez dugu bazkaldu, beraz zerbait topatzen dugun hemen. Euri pila bat ari du. Gaizo, hemen gaude Kaineko estazioan eta begira nola ari den euria. Ordu bete ibili behar gara orain bizikletan, porturaino ferri hartzeko da aduana pasa eta begira nola dagoen. Ez dakigu joan halko garen, euri pila ari du eta gabeko 8:30 dira. Ez da ezer ikusten, eta ordu bete inguru daukagu bidaia, beraz ikusiko dugu, nola egiten dugun, aurrera!